Edu, zamuz? Ondo, ondo, oso ondo. Arraskilaritza erabili duzu LGTBI komunitatearen alde lan egiteko? Bai, beti danik. Gaztean nintzanean, ba, beti izan behar nintzan, ba, bueno, butila, hetero arauan sartuta, eta hori ordu ma, bueno, nik konturatzen nintzan, ba, luma neukala, eta ba, bueno, ba, batean ba, egiten baduzua horrela, argazki batetan, ba, ba, ikusten duzu, ba, hau zen maritxua dan. Eta hori, ba, alako gauzak nik kalean ez nituenak azaltzen, ba, argazkietan, atatzen dituen. Uste dut erabaki horra izan zela, Laudiotik Bilbora egin zenuen saltoa. 80. hamarkada hartan, zertzen Bilbo, zu bezalako pertsona batentzat. Ba, bezke, a ber, niretzen zan Manhattan, zan Las Vegas, zan Londres, oza, zan ikaragarria. Ez que ikusten duzu gauza asko daudela, ezberdinak, anistasuna. Zeintzuk ziren LGTBI komunitatearen aldarrikapenak? Ba, nik ustez garai hartan garrantzitsuena zala ba, kale hartzea, konkistatzea, agertzea, hor egotea, zure izakera azaltzea leku guztietan, azaltzea erakustea, hor egotea bizirik, eta ez armairuan. Niko garatzen dut, jutea diskoteketara eta batean tipo bat txirrindularis jantzita. Beste bat, ba hori, travesti bezala, do drag queen bezala, do nahi, jendea minigonarekin. Oza, bai, batean gu nahi genuena egitea, errespetu handarekin, baina kalean, lokaletan, dendetan, eta bai, geunden gainera, ni garaia hartatik aurrera, ja kontuatzen zea zaudela bakarrik munduan, eta hor, indar handi hartzen duzu, eta hor ba, bueno, ja, ba, hartzen duzu indarra, eta juten zea dozein lekutara, eta, bueno, oza, ginen unaz lokazaz, oza, baina hori izan irautza, oza, luma ateatzea izan da beti irautza. Era bat hautsi naizen aurrekoarekin. Bai, guzti. Nire bizitza izan zen, benetan, oza, momentu batetik bestera aldatu egin zen. Baina bai, kontuatzen zinean ere, ba hori, Bilbon eta Euskal Herria mailan, oza, gero eta indarra handia geneukala, oza, que kalera. Eta kontestu horretan, 84ean sortzen duzu Jogurina. Bai. Nola izan zen hori? Hori izan zen papateko gauza bat, oza, garaia tan zeuden Las Fellini taldea, lan egiten, eta haiek egiten zuten lana oso ezberdina zen. Ez? Erreza izan zen papatean, ni hor estenatoki gainen ipintzea, eta nire barrutiko gauzak ateatza. Horregatik sortu zen Jogurina, eta ez zea kontua etzen, baina hor barruan neuzkan gauza asko gordeta. Eta batean izan zen ba, ekloksioi bat. Eta horregatik, orduan, oaintze bertan, nire bizitza aldatu egin da, eta nik indartsuagoa sentitzen naiz. Urte haietan nolakoa zen transformista izatea? Ba, oso berezia. Eta ere, ba, magia asko zeukan. Garai hartan, ginen oso gutxi, zure lana erakusten zenuen beti gaueko amabietatik aurrera, gehienetan ordu batetan, ordu bietan edo horrela. Beti, bueno, izkutuan, bueno, tabernan ez. Sentsazioa zenukaten debekatuta zegoen zerbait egiten zenutela? Bai, berezia zen. Ez que gu niri denetari gertatu egin zat. Egotea taberna batetan bapatean, ikuskizuna egiten, eta batean nengoen playbacka egiten, eta erabaki nuen hurbiltzea pertsona baten gana, mutila zan, ezerin izan, hemen beraren gainean, eta zatea tipuak hor, kitate dai, porque tengo un arma. Oza, garai hartan, gaua, eta, bai, oso tabernak eta egoerak eta bizitza oso berez ezan, oza, zan poko el submundo. Eta arduma, bueno, denetari, oza, egon behar zinan beti komo erne, oza, zaude klandestinidadean pixkat edo gauza oso, gauza ezberdinak egiten, eta arduan horrek ere ematen dizu indarra eta desioa jarraitzeko, eta zenengoen nire inguruan jende oso indartsua ere, ni baino askoz indartsuagoak. Eta orduan, bueno, horrek kriston indarra ematen zizun. Zertan egin dugu aurrera, Edo? Bai, gauzak hobetu egin dira, baina oraindik ez dugu dandana lortu. A ber, orain gazteak datoz indarra handiarekin, ikusten dute bai telebistan, bai sare sozialetan,
pertsonak ba hori ja amairutik kanpo ikusten da hori ba gizartean gaudela ja gure bizitzan normaltasunarekin egiten. Orduan ba bai gauzak asko hobetu daude, baina hori oraindik badago jende asko ezin duela izan, beramos ezuala dala, oraindik errez ez daukala.